Zoritxarrez, azken egunotan osasun sailak emandako datuen arabera COVID zenbakien nabarmenek egin dute guruntz. Kutsatzeak ugaritu egin dira, ez bakarrik Elgoibarren, baita Euskadin eta estatu mailan ere. Beraz, beste behin ere, elgoibartar guztion laguntza eta elkarlana eskatzera nator. Egoera kezkagarria da, ezin gara konfinamentu garaira itzuli. Erantzukizunez jokatzen jarraitu behar dugu, garai gogorraietara ez itzultzeko. Atzo, Eusko Jaurlaritzak Euskadi osorako neurri berriak ezarri zituen, eta bereziki mugikortasuna are gehiago mugatuko da gaurtik aurrera 25 udalerritan eta Elgoibarren ere bai. Ezingo da taldeko kirolik egin, ostalaritzak 9etan itxi beharko du eta ezingo da barran kontsumitu besteak beste. Udalaren zein Jaurlaritzaren webgunean aurkitu ditzakezue zehaztasun guztiak. Bixen bitxartian, bestelako neurri ezagunak ere errespetatzen jarraitzu behar dugu. Eskua sarritxan garbitzu izuez. Distantzia soziala mantendu, maskara ganoraz erabili, jende pilaketak ekidin eta arretaz jokatu arrisko handia daukaben taldiekin, adineko pertsonekin eta bar. Udala bere giza baliabide zein baliabide tekniko guztia jartzen nahi da osasun agintarien eskura, kutsatze bentsat altuera hori moteltzeko. Baina pandemia hau gure artean da, orduan erantzukizunez jokatzeko eskatzen dizuet. Arduraz jokatzen jarraitu izue, favorez, eta elkartasunez geure osasuna eta ingurukoena jokuan dauana babestuko dugu. Eskerrik asko.